Hasteko, erdizka egingo dugu jakiteko zer ona egiten den, eta jarraian erdizka lauetan egingo dugu. Eskumara beha jartzen gara, eta egiten dugu kanpokoa, barrukoa, zapaldu, aurrera eta itxi. Horren egingo dugu erdizka lauetan. Kanpokoa, barrukoa, zapaldu, aurrera eta itxi. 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 Orain egingo duguna izango da jauzi eta erdizka bi aldeetara. Orduan jauzi egiteko egingo dugu V bat bezala baina alderantziz. Eskuma atzera, eskerrarekin zapaldu, eskerra erdira, eskumarekin itxi, eskerra atzera, eskumarekin zapaldu, eskuma erdira eta itxi. Eta aurreko bideoan ikasi dugun erdizka egingo dugu. Kanpokoa, barrukoa, buelta, zapaldu eta itxi. Eta orain aurrean daukagunanka eskerra da. Beraz, eskerrarekin hasiko gara. Eskerra atzera, eskuma zapaldu, eskuma erdira, eskerra itxi, eskuma atzera, eskerra zapaldu, eskerra erdira eta eskuma itxi. Eta berriro ere erdizka. Kanpokoa, barrukoa, buelta zapaldu eta itxi. Eta apur bat arenago, horrela izango litzateke.